Arratsaldeon guztioi, ongi etorri, mila esker etortzeagatik. Utzi genion hitzaldi sortari ekainean, baina hauen berreskuratu indugu. Zorionez hemen egoitza honetan, ez geha azkenia mugitu inunea. Eta berreskuratzen ditugu pixka pendiente geneukan hitzaldia, ze hau berez hasiera batean aurreko hilabatetan izan bertzun, baina azkenian gauza batengatik eta bestetik irailia pasatzen. Gaur dazkagu hemen Josu Narbarte eta Iñaki Sanz, biak dira Arantzadi Zientzia Elkarteko partaideak, bata herpetologia sailekoa eta bestia arkeologia sailekoa. Josu Narbarte dugu historian doktorea, bera paisai kulturalen bilakaeran aditua da, bere tesia hortan oinarritu zuen, eta bere aldetik Iñaki Sanz da biologoa. Orduan, bilek nolabait uztartzen dituzte bere ezagupenak, gaur aurkeztuko diguten gaian, eta hain zuzen ere da pixkat ibaien eta erreken bilakaera batez ere izokinaren arrantzarekin lotuta. Besterik gabe eskerrak eman, ze pixkat esfortzu bat egin dute gaur hemen egoteko, fresak eta korrika, oporretatik edo atzerritik etorrita, eta hitza ematen diet, eta espero bere hitzaldia zuen gustuko izatea. Mila esker. Mila esker Albaro, eta mila esker baita ere Miguel Aranburu elkarteari eta Koldo Mitxelena kulturuneari aukera emateagatik hemen egoteko gaur. Albarok esan duen bezala, Iñaki eta ni Arantzadi Zientzia Elkarteko kideak gera, baina aldi berean departamentu diferentetan aritzen gara, ezta? Eta gertatzen den moduan, askotan talde batzuk besteek egiten dutenaren oso jakitun izan gabe aritzen gara, eta gure kasuan ere, iaia kasualitatez elkartu ginen eta konturatu ginen, agian egiten genituen gauzak ez zirela hain diferenteak. Iñakik eta biok, elkarren berri genuen, ezta? Elkar irakurtzen genuen, elkar truke batzuk izena genituen sare sozialetan eta beste, baina kointziditu genuen, okerez balimenago duela pare bat urte, Hondarribian, Bidasoako paduretan antolatutako, Arantzadi Zientzia Elkarteko departamentu desberdinek antolatutako bisita gidatu batean, nik banera eman urte bete ordurako, Albarok esan duen bezala, garai inguru hartako padurak eta ezeguneak eta historian zahar izan duten bilakaera aztertzen, eta bertan hizketan hasi ginen, Iñakik berak komentatu zidan, berak ere bazituela zenbait ikerketa etnografiko gauzatuta, ekosistemen ezagutza tradizionalaren inguruan, eta gero aipatuko dituen gai batzuen inguruan. Eta, elkarrizketa hartatik gehiago etorri ziren, eta halako batean bururatu zitzaigun aukera polita zela, elkarrekin ikuspegi diferentetatik, baina amankomunean lantzen ari ginen gai horietan, sakonduz artikulutxo bat idazteko argian, ezta? Biok genituen artikulu batzuk idatzita ordurako, eta iruditu zitzaigun elkarlan polita izan zitekela. Hasi ginen lanean, eta artikulu txiki hori azkenean bilakatu zen hainbat orrialdeko monografiko bat argiak hilabetean behin ateratzen duen larrun hilabetekarian. Hortxe daukazue bere portada, interesa gukiz gero interneten osorik topata diteke eta deskargatu ere bai. Eta gaur aurkeztera gatozena bada erreportaia monografiko horretan jorratu genituen zenbait alderdi, eta baita horren ondoren etorri diren beste batzuk ere, zehazki izokin arrantzaren eta izokin arrantzaren inguruan sortu izan den ondare kulturalaren, bai materiala eta bai inmateriala, horren inguruan. Printzipioz saiatuko gara gailegiz luzatzen, nahiz eta erronka ez den oso erresa izango.
hasiko gara ikuspegi historiko epe luzeko batetik hizketan, eta gero sartuko gara ja 20. mendean eta horrek utzi dituen ahozkotasunean eta kultura inmaterialean utzi dituen arrastoak lantzen. Eta, besterik gabe, igual, Iñaki, aurkezpenarekin hasi nahi baldin baduzu. Bai, esan du Alvaro justu aiatu gehala eta ikuste zu eztarria ere nahiko justu iritsi dala. Saiatuko naiz, aldan garbien hitz egiten, baina, temperatura aldaketa hauek, holako gauzak ere egite dituzte. Nik uste dut izokina arrantzaren historia ulertzeko lehenik eta behin izokina bera ulertu beharko genukela, ezta? Izokinak Salmonidae familiakoa da, eta izokina arrantza ulertzeko aurreneko gauza, izokinaren biologia ulertzea izan beharko litzateke. Espezie anadromoa da, ez esan nahi du honek, espezie anadromoa izateak esan nahi du bere bizitzaren zati handiena itsasoan igarotzen duela, baino ugaltzeko ibaietara edo herrioetara sartzen dela. Gero ikusiko duzuen bezala gaina izokinak baduka berezitasun hori, dela beti jaiodan, beti edo gehienetan jaiodan herriora bueltatzen da. Migrazio bat egiten du, esango genuke 5.000 kilometro inguruko migrazio bat egiten dula, ugaltzen dian arrainak, izokin txikiak edo hainbat artxibotan agertzen dian izoki semiak edo izoki kumiak, beraiek, arrantzale beraiek izendatzen duten moduan, urte bete, 2 urte igarotzen dituzte ibaian bertan, eta gero hasten diana egiten prozesu oso berezi bat dela ohitu behar dute ibaieko ur gezetik ur gazirako bidai hortara, ez? Hortarako bokalean gelditzen dira egun batzutan zehar, eta gorputzak egiten duna da aldaketa prozesu bat hasi pentsatu behar dezue gazitasun hori gorputzak toleratu behar dula, aldaketa batzuk sortzen dira, esaten dugun kilometro kopuru hori, Groenlandia ingurura bidaiatzeko egin, eta han hasten daia elikatzeko momentua, ez? Elikatu batez ere handitzeko, gorputza hartzeko, 3 urte izan daiteke, 2 urte, 4 urte, gero eta urte gehiago han igaro ordun eta tamaina handiago hartzen dute, eta gero etorriko da berriro ere urte horien ondoren herriora buelta. Aipatzen da, komila artean, izokinak memorizatu egiten dula bere herrioa, ez? Elementu fisiko-kimikoak ondo atzematen ditu, ezagutzen ditu bera jaiodan herriokoak, eta bueltakoan, berdina, bokal inguruan, denbora bat egon ostean, berriro ere urgezara ohitu behar dira, beti gora egiten dute. Hor prozesu horretan gutxiago jaten dute, batek esango du, eta orduan zergaitik arrantzatzen da, oraindik ere badukalako bere sen hori, ez, harrapatzekoa edo kozkaitekoa, orduan amua heldu egiten du oraindik. Eta hor hasten da askotan deitzen dena la freza edo arrautzak jartzeko garaia. Arrautzak jartzeko garaian, ibaian edo herrioan beti gora egiten du, gune aproposak bilatu arte, eta gune apropos horiek lirateke altura sakonera barkatu ez oso handiko lekuak, legar edo harri txikiekin eta korronte puntu batekin harrien arteko ura oxigenatu egoteko eta arrautzak ere bertan jartzeko. Hor harra eta emea ugaltzen dira, pentsatu gune horiek batez ere herrioaren goiko puntuetan, ez iturburetan, baina erdi mailako puntuetan egongo diala, orduan herrioan beti gora egin behar dute. Eta hola agian ulertuko dezue asko hobeto izokin arrantzaren historian zenbat gatazka gertatu dian da zergaitik gertatu dian. Historia hori ezin dalako ulertu izokinaren biologia ulertu gabe. Izokinarekin gaur egun Euskal Herria den lurralde honetan bizi izan diren gizarteek harremana izan dutela badakigu oso antzinatik. Historia aurretik bertatik esan daiteke badirela evidentziak arkeologikoki ongi frogatuta daudenak, izokinaren ezagutza, izokinaren arrantza erakusten dutenak lurralde honetan, eta zehazki Gipuzkoan. Aipatu dezakegu adibidez irudian dugun Aizpitarteko kobazuloa Uroma Bailaran, bertan azaldu dira harri zezurrez egindako arpoiak, azaldu dira arrain arantzaz egindako
amuak, frogatuko luketenak arrantza bazela, garai hartako ehiztari biltzaile arrantzale gizarteek gauzatzen zuten beste jarduera bat gehiago, beraien biziraupenerako, ezta? Eta agian esanguratsuagoa izan daitekena, Ekaingoko bazuloan, Deba eta Zestoaren arteko mugan, bada, joan egin zaigu? Hortxe. Ekaingoko bazuloan, bada, Madalen aldiko duela 14.000 urte inguruko margo serie oso adierazgarri bat, segurazki Euskal Kostaldeko garrantzitsuenetakoa, eta bertan beste animalia batzuen artean izokin bat azaltzen da Ahuntzein galerian irudikatuta, ezta? Horrek erakusten du arrantzatu bakarrik ez, baizik eta espezia garai hartako gizakiek ezagutu egiten zutela eta ematen ziotela edo bazeukala esanahi simbolikoren bat, kobazulo hartako paretan margotzea eragin zuena, ezta? Dena den, garai hartako evidentziak oso puntualak dira eta ezin dugu detaile askorekin aztertu. Noiz badugu evidentzia zehatzagoa? Erdi Arotikan gaur egun arte. Garai hartan badakigu Euskal Herriko herri sarea eta gizarte tradizionalak eratuta zeudela, eta horrekin batera testuinguru horretan baditugu hainbat evidentzia, bai arkeologikoak, bai etnografikoak, baita ere dokumentalak erakusten digutenak, izokin arrantza bazela jarduera garrantzitsu bat Euskal Kostaldeko bereziki estuariotako gizarteentzat, ezta? Garrantzia horren barruan bereziki aipagarria da hor azaltzen den beste hitz hori, nasak. Bada iturri dokumentaletan etengabe azaltzen dena, euskaraz ahozkotasunean oraindikan ere jasotzen da, baina segurazki galbidean dagoen hitz horietako bada, ezta? Beste hainbeste bezala. Nasak baziren izokina arrantzatzeko erabiltzen ziren trampa berezi batzuk. Ibaietako bokaletan paratzen ziren, eta egurrez osatutako pilote sareak izaten ziren, ibaiaren ibilgu osoa edo ia osoa estaltzen zutenak, piloten artean zumezko sareak ezartzen ziren, eta hoien bidez, V formako ibilbideak eratzen ziren, izokinak bideratzeko arrantzaleak sareekin zeuden tokiraino. Normalean egurrezkoak izaten zirenez, nasa horiek eskatzen zuten etengabeko mantenu bat, eskatzen zuten etengabeko konponketa batzuk egitea, eta horrek noski lan eta baliabide kostu bat zeukan. Ondorioz, garaiko gizarteentzako bazen elementu garrantzitsuak izaten ziren, eta haien inguruan sortzen ziren etengabeko negoziazioak eta gatazkak. Horri esker, askotan iturri idatzietan aipatuta azaltzen dira gatazka horiek, akorde horiek, eta baita ere zenbait kasutan, etengabeko mantenuari esker, gaur egun arte oraindikan ere konserbatzen dira nasa hauen zenbait arrasto, ikusiko dugun bezala. Azken finean, nasa hauek eragiten zutena zen, izokinaren arrantza puntu jakin batzuetan zentralizatzea, eta zentralizazio horri esker, baliabidea kontrolatuta edukitzea, ezta? Nasa kontrolatzen zuenak, kontrolatu zezaken izokinaren arrantza ibai edo itsasadar jakin batean. Nasa hauek ez ziren modu uniformean banatzen lurraldean. Bazeuden, iturri dokumentalek erakusten dute, nasak jartzeko modua eta haien inguru, haien jabetza, haien kudeaketa ez zela berdina lurralde edo estuario guztietan, ezta? Adibidez, Erdi Aroan jada, badirudi Deba edo Oiartzun bezalako itsasadarretan tokiko komunitateek arautu zutela arrantza askatasuna edukitzea bizilagun guztiek, beste baliabide batzuekin gertatzen zen bezala, eta horretan Albarok zerbait esan dezake agian, baliabide horiek komunal kontsideratzen ziren eta arrantza librea zen bizilagun guztientzat, ezta? Ondorioz nasak ez ziren paratzen, zergatik nasak suposatuko luketelako esku jakin batzuen pean jartzea baliabide hori. Gauza bera gertatzen zen adibidez Bizkaian, Bizkaiko Foru Berriak xedatzen du arrantzak izan behar duela jarduera libre bat bizkaitar guztientzat. Aldiz beste estuario batzuetan nasak egon bazeuden. Horian adibidez, badakigu, Asi Oriotik eta Tolosaraino bazeudela hainbat eta hainbat nasa, herri desberdinetan kokatuak, normalean nasa txikiak izaten ziren, eta Burdinola, Dorretxe, Untziola, desberdinetako jabeek kokatzen zituzten normalean. Beraz izaten ziren, tokiko elite txikiek kontrolatzen zituzten trampa batzuk, eta horren bidez, Oria ibaiko arrantza baliabideak zentralizatzen ziren. Aldiz Urolan,
ondoko ibaian, kontrakoa gertatzen zen, ezta? Urolan badaukagu akordio bat, 1996 urtean, Zumaiako eta Getariako udalek sinatua. Zumaia hiribildu bezala, mende erdi lehenago sortua zen, 1357 urtean, eta, behin hiribildu bezala sortutakoan, bere udalbarrutia definitzen hasi zen, ezta? Udalbarruti horren barruan, itsasadarraren auzia piztu zen, lehenagotik existitzen zen hiribildu batekin, Getariarekin, eta akordio hori definizio udalbarrutien eta udal jurisdikzioen definizio horren barruan kokatu beharko genuke. Akordio horrek hainbat kontu arautzen ditu, bai navigazioari dagokionez, bai ibaiaren beraren jabetzari dagokionez, bai lurraldetasunari, bai jarduera desberdinei lotuta, eta arrantzaren kasuan xedatzen du herritarrek ez dutela eskubiderik izango, ez getariarrek, ez zumaiarrek, nasak paratzeko Urolako itsasadarrean. Zergatik, eskubide hori itsasadarraren jurisdikzio esklusiboa daukan Zumaiako udalak edo Zumaiako kontzejuak bakarrik izango lukelako. Eta hain zuzen ere, 16. eta 17. mendetan badaude hainbat gatazka, Zumaiako kontzejuak edukiko dituenak, oikiako baserritarrekin, oikiarrek nasak kolgatzen dituztelako izokina arrantzatzeko, eta udalak argudiatzen duelako, hori udal araudien kontrakoa dela. Antzeko zerbait gertatuko da, baina askoz ere intentsitate handiagoarekin, eta askoz ere modu zurrunagoan Bidasoaren kasuan. Eta hor protagonismo nagusia Hondarribiko hiribilduak izango du. Gai hau, kasu hau, pixkat sakonago aztertuko dugu, iruditzen zaidalako badula bere mamia. Eta, antzeko kudeaketa eredu batekin hasi zen, baina berehala aldatu zen Urumearen kasuan. Urumearen kasuan Donostiako eta Hernaniko hiribilduak izan ziren bereziki garrantzitsuak. Hori, Iñakik garatuko du pixkat aurrerago, baina Urumeako kasua pixka bat berezia da, konparatuta Urolan edo Bidasoan gertatzen zenarekin. Beraz, bukaerarako utziko dugu. Bidasoan zentratuko gara, momentu batez. Bidasoako estuarioa badakizue badela lurralde berezia. Alde batetikan muga egiten dulako, 3 lurralderen artean, alde batetikan Gipuzkoa, beste aldetikan Nafarroa, 3. aldetik Lapurdi. Noiztik izan da muga ingurua Bidasoako estuarioa? Erdi Arotik. Badakigu 13. mendean, 1200. urtean, Gipuzkoa Gaztelaren menpe pasatzen dela, Bortziriak Nafarroaren baitan gelditzen dira, eta aldiz Lapurdi 13. mendean, eta Lapurdirekin batera Urruña eta Hendaia, pasako dira Akitaniako dukerriaren menpe eta Inglaterrako erresumaren menpe. Beraz, Bidasoako estuarioa bihurtuko da 3 erresumaren arteko muga, 13. mendean jada. Muga izango denez, bai alde bateko eta bai beste aldeko agintari politikoak saiatuko dira muga horren kontrola lortzen, eta horretarako tresna izango da hiribilduak fundatzea. Hondarribiko hiribildua Gaztelako koroak fundatuko du 1203. urtean, Gipuzkoa kontrolpean hartuta 3 urte beranduago, eta bere funtzio nagusia izango da, hain zuzen ere, Bidasoako estuarioak eskaintzen duen pasabide hori, bai Lapurdi aldera eta Akitania aldera, eta baita Nafarro aldera ere, kontrolatzea. Hondarribiari Alfonso Zortzigarrenak, Gaztelako erregeak, emango dio hirigutun nahiko xehe bat, eta hirigutun horretan zehaztuko da hiribilduak izango duen lurraldea. Eta lurralde horren barruan, ematen dio Bidasoako itsasadar osoaren jurisdikzio osoa, itsasgoran urak estaltzen dituen lurralde guztietan. Hau da, ibaia etzen muga. Ibaia guztiz Hondarribiaren menpeko lurralde konsideratzen da. Muga da ibaiaren eskuinaldeko herribera. Eta hau, gatazka iturri izango da hurrengo mendetan ikusiko dugun bezala. 13. mende honetan, badire hainbat aipamen, izokin nasak egon bazeudela frogatzen dutenak. Hau ez da raroa, adibidez Atxurrin Baionan garai honetan bertan ohikoa da izokin nasen referentziak aurkitzea, eta Bidasoan ere bai. Bidasoaren kasuan, aipatutako izokin nasa zaharrena bada Zubernoako nasa, 1289. mendeko agiri batean azaltzen da aipatuta, ze bertan Lastaola dorretxeko jaunak, Juan Martin izenekoak, Hondarribiko hiribilduarekin akordio bat sinatzen du, ordura arte izan dituzten zenbait gatazka bukatzeko, eta, itsasadarrari lotutako baliabide jakin batzuen kudeaketa adosteko. Baliabide horien artean aipatzen da izokin nasa bat. Izokin nasa hori ez da zehazten non kokatuta dagoen, baina bai badirudi, Juan Martin hiltzen denean izokin nasa horren jabetza emango dio Zubernoako prioratuari. Zubernoako prioratua bazen Urruñako jurisdikzioan kokatutako monasterio bat, 13. mendean sortua, hor ikusten duzen ondagoen kokatuta, gaur egun Hendaiaren lurraldean, eta nasa, prioratuaren
prioratutik hurbil egonik, priorearen jabetza Zubernuako nasa bezala ezagutuko da momentu horretatik aurrera. Beraz, ez Hondarribiarena, naiz eta Hondarribiaren jurisdikziopean egon, gogoratu itsasadar guztia Hondarribiarena zela, baizik eta Zubernuako prioratuarena. Badago beste izoki nasa bat, aipatzen dena pixka bat beranduago, 1989 urtean, kasu honetan itsasadarraren barnealdean kokatua. Elorregiko nasa. Elorregiko nasa Hondarribiko kontzejuaren jabetza zen, Hondarribiko kontzejua zen jabea, naiz eta, Hondarribitik ikusten duzen bezala nahiko urrutik kokatuta zegoen. Biriatuko kaskotik hurbil zegoen, Irungo lurraldetik hurbil ere bai, baina Hondarribitik nahiko urruti. Eta badirudi, hain urruti egonik hiribildutik, kontzejuak arazo batzuk bazeuzkala nasa horren kontrola mantentzeko. Izan ere, 1989 urtean, kontzejuak sinatu behar izan zuen akordio bat, Domen Jairiburu Zubernuak, Biriatuko Buniort etxeko Andrearekin, nasa horren segurtasuna mantentzeko. Akordioak zioen, funtsean, Domen Jairiburuk eta bere menpekoek, sus allegados y paniaguados esaten du akordioak, ez zutela nasa erasotuko, nasa babestu egingo zutela, eta trukean Hondarribiko udalak emango zizkiela errenta batzuk urtero, izokin nasa horren mantenua ziurtatzearen truke. Bada iaia metodo mafioso bat, baina horrela egin zuten. Eta hain zuzen ere, Elorregiko nasa hurrengo mendeetan etengabe aipatuta azalduko da Hondarribiko kontzejuaren menpe, baina etengabe ere izugarrizko gatazkak izango ditu kontzejuak Biriatuarrekin eta zehazki Buniort etxeko jaun Andreekin, hain zuzen ere nasa horren jabetza eta izokina arrantzatzeko eskubidearen inguruan. Ezingo genituzke laburbildu gatazka guztiak, aipatuko ditugu bortitzenak izan zirenak, baina ikusiko duzue hainbat mende hartzen dituztela, eta hori esanguratsua da, ezta. Gatazka ziur aski gogorrena 1509 urtean hasi zen. 1509 urtean iaia gerra totala gertatu zen Bidasoako estuarioan, alde batetikan Hondarribiko hiribildua zegoen, beste aldetikan Lapurdiko komunitateak, Urruña, Biriatu eta Zubernoa, eta Hendaia, barkatu. Eta haien guztien buru Urtubiako jaun Andreak. Ez gara hasiko xe azaltzen, baina gatazka hasi zen, Lapurtarrek beratik ibaian bera Hondarribiko portura bidean zijoan artile karga bat sekuestratu zutelako eta erreskate bat eskatu zutelako ura portura iristen ustearen truke. Ondorioz Hondarribiak gerra deklaratu zen modu ez ofizialean, baina etengabeko erasoak egin zizkien Hendaiar, Biriatuar, Urruñar arrantzalei, nekazariei eta merkatariei, eta tensioak gora eta gora egin zuen 3 urtez, 1511 urtean, azkenean Espainiar eta Frantziar monarkien agintariek, ordezkariek barkatu, esku hartu zuten arte, eta nolabait ere akordio batera iritsi ziren arte, nolabait ere bake soziala mantentzea aldera, ezta. Bertan, aitortu zitzaien lehendabiziko aldiz Hendaiarrei itsasadarraren barruan arrantza egiteko eta nabigatzeko eskubidea, naiz eta itsasontzi handirik ezin izango zuten sartu, bakarrik ilarik gabeko txalupak. Beraz, momentuko soluzioa izan zen, baina ez zuen lortu epe luzera gatazkak heliaraztea, ezta. Izan ere, 1522 urtean, 20 urte beranduago, berriro ere gatazka piztuko zen, Hondarribiko kontzejuan alerta iritsi zen Biriatuko Buniortarrak berriro ere nasa berri bat ere ekitzen ari zirela Biriatu inguruan, Alundan, hor ikusten duzuen dagoen kokatuta Alunda, eta horrek suposatzen zuen Hondarribiko jurisdikzioaren urraketa bat. Beraz, Hondarribiko kontzejuak bidali zituen Urruñara eta Baionara bere ordezkariak exigituz lan hori geldiarazteko, Urruñarrek erantzun zuten beraiek ere eskubidea zeukatela itsasadarraren beraien partean arrantza egiteko 1511ko itunaren arabera, eta azkenan Hondarribiko kontzejuak armatutako gizon batzuk jarri behar izan zituen Elorregiko nasa zaintzen gau eta egun, Biriatuarrek suntsitzeko mehatxua egin zietelako, ezta. 1573an berriro ere gatazka piztu zen. Kasu honetan, Irundarren eta Hondarribiako kontzejuaren artean. Irundarrak hasi ziren Behobiako ibiaren ondoan nasa berri bat eraikitzen, Hondarribiak aurreko kasuetan bezala salatu egin zuen lan hori bere jurisdikzio esklusiboa urratzen zuelako itsasadarraren gainean, eta kasu honetan Gipuzkoako korregidoreak berehala agindu zuen nasa berria suntsitzea.
baina ikusten dugu, ez zela bakarrik Gipuzkoaren eta Lapurtaren arteko gatazka bat, baizik eta baita ere Hondarribiko hiribilduak itsasadarraren jurisdikzioaren jabe bezala beste komunitateekin ere bazeukan gatazka bat. Azkenean, esan genezake gai hau esplizituki landu zuen lehendabiziko akordio serioa 1659an iritsi zela. Ikusten duzue, 2 mende beranduago, 2 mendeko gatazken ondoren. 1659an sinatu zen Bidasoako faisaien Irlan oso famatua den Pirinioetako bakea. Segurazki entzun duzu, ezta? 30 urteko gerrari bukaera eman zion Westfaliako bakearen testu inguruan sinatutako akordio bat izan zen, Espainiako eta Frantziako monarkien artean, eta bertan lehendabiziko aldiz idatziz jarri zen Pirinioak izango zirela bi erresumen arteko muga. Hor eman ziren zenbait lur trukaketa, baina salbuespen bat izan zen akordio horrek, eta salbuespena izan zen hain zuzen ere Bidasoako estuarioa. Ez zuten lortu ados jartzea Bidasoako estuarioaren eta Izokin arrantzaren kudeaketaren inguruan, eta klausula sekretu bat, artikulu sekretu bat erantsi zioten Pirinioetako tratatuari, esanez, etorkizuneko negoziazio baten ondorioz, Hondarribiko eta Hendaiako udalek eta Espainiako eta Frantziako koroek sinatuko zutela akordio berri bat, gai hau behin betiko itxita uzteko. Noski, ez zen inoiz iritsi akordio hori, negoziazioak abiatu ziren Madrilen bi monarkien arteko emisarioen artean, garai hartan Frantzia, Luis Hamalaugarrenaren erregetzaren pean Europa mailako potentzia bezala indartzen ari zen, eta Luis Hamalaugarrenak nolabait ere aprobetxatu nahi zuen Hondarribiaren eta Hendaiaren arteko gatazka hau arrantzaren inguruan bere botere politikoaren eta bere jurisdikzio politikoaren sendotze, bere botere politikoa eta jurisdikzioa sendotzeko aitzakia bezala, ezta? Beraz, babes diplomatikoa eman zien Hendaiarrei Bidasoaren itsasadarraren erdia kontrolatu zezaten, eta ondorioz nasak eraikitzeko eskubidea eta Izokinaren arrantza gauzatu ahal izateko eskubidea aitortuz. Hondarribitarrek ez zuten onartu nahi izan, eta 1677 urtean Frantziako koroak ebazpen unilateral bat eman zuen, Hendaiarrei aitortuz Bidasoaren erdia, zuzenean. Eta momentu horretatik aurrera, Lapurtarrak libre sentituko ziren, Hondarribiarrek beraien itsasadarraren aldea zapalduz gero erasotzeko, eta beraiek ere nasak eta arrantza egiteko. Beraz, gatazkak bere horretan jarraitu zuen, ezta? 18. mendean zehar egia da Hondarribiak lortu zuela gutxi gora bera bere nasaren, elorregiko nasaren kontrola mantentzea, Zubernuako prioratuak mantendu zuen berea, eta bi horiek izan ziren epe luzean mantendu ziren bi nasa bakarrak. Beste saiakera batzuk egon ziren nasa berriak eraikitzeko, baina Hondarribiak ongi gaizki lortu zuen horiek geldiaraztea, ezta? 1777 urtean egon zen beste gatazka bat, Irundarrek berriro saiatu zirelako nasa berri bat eraikitzen, kontutan hartu behar dugu, 1776an urtebete lehenago Irun desanexionatu egin zela, Hondarribiaren menpeko herri izatetik udalerri independente izatera pasa zen, eta ondorioz Irungo udal berriak esan zuen, edo defendatu zuen, itsasadarraren barnealdea Irungo jurisdikziope izan bertzela, eta nasa berria eraikitzen saiatu ziren, arrakastari gabe berriro ere, eta tira, egoera azkenean behin betiko aldatuko da 1856 urtean. 1856 urtean Espainiak eta Frantziak tratatu berri bat sinatuko dute Baionan, eta bertan konponduko dute edo itxiko dute Pirinioetako bakean itxigabe gelditu zen auzia, hau da Bidasoako jurisdikzioa zein egokitu behar zitzaion. Behin betiko onartu zen Bidasoaren kanalaren erdian egongo zela bi estatuen arteko muga, eta ondorioz Hondarribiak mendeetan zehar defendatu izan zuen jurisdikzio esklusibo hori bertan bera geldituko zela. Horrekin batera elorregiko nasa desmantelatu egin beharko zuen, Frantziako gobernuak kalte ordain bat ordaindu ondoren, eta Hondarribiak ordura arte Izokin arrantzaren gainean izandako monopolioa bertan bera geldituko zen. Beraz, ikusten dugu, 13. mendetik 19. mendera arte, 7 mendez izugarrizko gatazka iturri izan zela Izokin arrantza. Izokinak arrantzatzeko nasak ondare preziatua ziren, bai Hondarribiko kontzejuarentzat, bai Hondarribiko kontzejuari desafio egiten zioten Lapurtarrentzat, Irundarrentzat, eta horrek erakusten digu, baliabide esanguratsua zela, ezta? Eta horren arabera ere ikusten dugu,
garai desberdinetan egindako kartografian errepresentatuta azaltzen direla izoki nasa hauek, paisaiako elementu garrantzitsu bezala. Hemen daukagu plano desberdinetan 17. mendetik 19. mendera arte Elorregiko nasa. Gogoratu Behobiako ibitik gora Biriatu ondoan zegoen nasa hori, Hondarribiko kontzejua jabe zuena. Ikusten duzue, 1609koa da errepresentazio zaharrena, Salmonera de Fonterrabia jartzen du, argi eta garbi adierazten du zer den, ezta? Eta hortikan aurrera ikusten duzue V itxurako pilote lerrokadura horiek azaltzen direla mapa desberdinetan, eta zenbait kasutan gainera informazio interesgarriak ematen dizkigute. Adibidez, C letrarekin aipatuta azaltzen den mapan, bada mapa militar frantses bat, 18. mendekoa, eta bertan esaten da Maison de Pêcheurs Espagnol eta Xam dagon Aruntz etxearen zelaia, ibai ertzean, 20 sos jasotzen zituena Des Español, hau da Hondarribiko kontzejuaren aldetik. Zergatik, Hondarribiko kontzejuak bere nasa montatu alizateko, beharrezkoa zuelako Aruntz etxearen zelai hori zapaltzea, sareak paratu alizateko, ezta? Beraz, kudeaketa hori mantentzen zela eta negoziazio eta gatazka horiek etengabekoak izan zirela erakusten digu ere bai. Nasa hori desagertu zen, esan dugun bezala, 19. mendearen erdialdean, 1856ko Baionako tratatuaren ondoren, baina gaur egun joaten baldin bagara itsasbehera denean Behobiara, oraindik ere bere aztarnak ikus daitezke Biriatuko peajearen autopistako zubiaren azpian. Argazki ez da oso ona, baina ikusten da, bada lerrokatutako estaka serie bat, uste dut 17 daudela guztira, eta hor daude. Segurazki nasa horren azken berrera ikuntzaren lekuko bezala, ezta? Beste nasa garrantzitsua bidasoan, bada Zubernoako nasa. Zubernoako nasa, gogoratu, prioratuaren jabetza izan zela, Hondarribiak bere jurisdikzioan toleratu zuen nasa bakarra, Elorregikoa kenduta, eta kasu honetan ere, 1609ko mapan, Antonio Itziondok egindako mapan azaltzen da, ez dakit oso ondo ikusten da, baina jartzen du, ikusten duzue irudian ezkerrean errota bat azaltzen dela, jartzen du Presa del Molino de Francia, ez dakit ikusten den, eta handikan eskubira dauden bi irlen artean, alderantziz jarritako V bat azaltzen da, hori da nasa, eta bertan idatzita jartzen du Nasas de Francia, hori da Zubernoako priorearen nasa. Aipatuta azaltzen da, edo representatuta azaltzen da beste mapa batzutan ere, eta kasu honetan, jarri dizudan argazki horrek erakusten du Santiago Aurrea Irla, bertan marea bajoa dagoenean, Santiago Aurrea Irla bada polder bat, 18. mendean ere ikizena, eta, marea bajo dagoenean Irlaren ertzean azaltzen da estaka serie hori, ni ez nago guzti ziur nasaren arrastoak horiek ote diren, edo beste zubiren baten, edo arrastoak izan dute daitezken, baina inguru horretan egongo litzateke edo zein kasutan Zubernoako nasa. Zubernoako nasa badakigu gainera, Hondarribikoa baino pixka lehenago desagertu zela Frantziar iraultzaren ondorioz, Zubernoako monasterioa disolbatu egin zelako eta bere jabetzak enkantean saldu zirelako. Beraz, 19. mende hasieran ja desagertuta zegoen nasa. Eta 19. mendean nasa hauek desagertu zirenean zer? Izokina arrantzatzeari utzi zioten? Ez. 7 mendez Hondarribia ez ziren gainerako komunitateak aritu ziren izokina arrantza horretan parte hartzen saiatzen, eta 19. mendean behin betiko lortu zuten. Behin Hondarribiaren jurisdikzio esklusiboa eta Hondarribiaren arrantza monopolioa desagertuta, aitortu zitzaien Bidasoako itsasadarrean zeuden 5 udalerriei, Irun, Hondarribia, Hendaia, Biriatu eta Urruñari, itsasadarrean libreki arrantzatzeko eskubidea. Izokin arrantza bihurtu zen, beste estuario batzutan antzinatik gertatzen zen bezala, jarduera libre bat, bertako bizilagun guztientzat, eta gainera araudi espezifiko bat idatzi zen, aitortuz bai alde bateko eta bai beste aldeko arrantzalei, arrantzaren produktua alde bateko zein besteko merkatuetan inolako zergarik ordaindu gabe saltzeko eskubidea. Horrekin batera, arrantza egiteko sareen neurriak, arrantza egiteko sareen kopuruak, arrantza txandak, arrantza egiteko sareak izango zituzten bizilagun kopuruak, hori guztia arautzen joan zen,
gero Iñakik aipatuko du pixkat eta gehiagorekin, baina araudiz berriak zeratzen joan ziren, xedatzen joan ziren, arrantza hori modu libre batean gauzatzeko, modu ordenatu batean, ezta? Hor adibidez jarri dizudan grafiko horretan azaltzen dira Irungo udalbarrutiaren barruan izokin arrantza egiteko baimena eta izokin arrantza egiteko sareak zituzten bizilagun kopurua. Ikusten duzue 19. mende osoan zehar nahiko handia izan zela, bere goia jo zuen 1877 urtean. Gainera esanguratsua da, ze zerrenda azaltzen da izen eta bizenekin Irungo artxiboan, eta sareak zituzten pertsona asko emakumeak ziren. Ez da oso ohiko izaten, baina izen eta bizenez azaltzen dira, eta badakigu hainbat belaunalditan ere transmititzen ziren eskubideak izaten zirela, ezta? Gero 19. mendeak aurrera egin ala, kopuru horrek bera egiten du, eta 20. mendearen hasieran ja desagertzera jotzen du, ezta? Anekdota bat da, baina gure Berramonak adibidez beti esaten zuen, bera bazen Bidasoa Ertzeko baserri baten jaioa Gaztainalden, eta berak beti esaten zuen, bere familia izan zela izokin arrantza sareekin egiteko baimena izan zuen azken etxea. Beraz, pentsatu behar dugu, 20. mendearen lehen erdian desagertzera egin zuen prozesu bat izan zela, modu honetan sareekin izokina arrantzatzeko modu honek. Zergatia agian zuk azalduko diguzu, Iñaki? Markatu, ikusiko ez gauza batzuk koinziditze dutela Bidasoan da Urumean, baino garaiaren arabera aldatu egiten diala, eta sareen kontua, gero aipatuko dizuet batez ere, Hernanin izan genulako zorte oso handia, izokin arrantzale izan dako bati elkarrizketa bat egiteko, eta artxibo dokumentatik bakarrik ez, ahozkotasunetik ere jasotzeko pixka bat bere ezagutza hori ez. Pixka gerturatuko gera Bidasoatik Urumeara, hementxe bertan daukagu Urumea, eta jarriko izkizuet adibide konkretu batzuk zehaztu gabe, horren beste sartu gabe historian, ikusteko ere Urumea bailarak izugarrizko garrantzia edukidula izokin arrantzaren historian ez. Beti korrontearen kontra bai izokina eta bai ikusiko zuen izokina arrantza ere. Izokinaren ibilbide historikoa Urumean nahiko luzea da, baino mugarri txiki batzuk jarri izkizuet. Aurrenekoa 1564koa aipatuko izuet eta gero bukatuko dugu 21. mendean. Momentu honetan dagoen egoeraz ere hitz egin dezakegu. 1564 arte izokin asa jartzeko eta ustiatzeko eskumena errematean ematen zuten, bai Donostiako udalak eta bai Hernaniko udalak. Alegia, etzan libre arrantza, errematean ematen zuten. Kontua da urte horretan, Josuk aipatu du 19. mendean izan zala Bidasoan, baina Urumean jada 16. mendean libreki uzten dute izokina arrantzaren baimena bertako biztanlengan. Horrek noski, demokratikoki, askoz eredugarriagoa irutzen zaigu, denak daukatelako, denek dutelako arrantza egiteko aukera. Baina horrek sortzen du gatazka sorta oso handi bat. Izan ere, herritar guztiek arrantzatzeko baimena duten momentuan, gertatzen da gehiegizko arrantza sortzen dela momentu batzutan. Eta gehiegizko arrantza horren aurrean, gatazkak areagotu egiten dira. Hor daukagu 1779ko eredu bat, adibide bat barkatu, eta ikusia hasten diala arauak jartzen. Urdinez jarri dizkizuet esalditxo batzuk, eta gero hausnarketa txiki bat egin nahiko nuke esaldi guzti horiek pilatuta. Aipatzen du 1779an arrantza debekatzen dela urritik urtarrilera. Ez da kasualitatea urritik urtarrilera debekatzea. Izan ere urritik urtarrilera izokinaren ugal garaia izaten da herrioan. Zuek pentsatu behar dezue, hasiko liratekela martxo inguruan igotzen handienak, izokina handienak, kaina arte edo igoko lirateke tamaina handienekoak, eta kainetik abuztura bitartean txikixeagoak.
Tamaina handietaz hitz egitean zaila da, esaten da, 12 kilokoak, 15koak harrapatu izan diala. Hitz egiten badezu izokin arrantzale izan dienekin, esaten dizue 6-7 kilokoak oso handiak ziala. Eta, bueno, urumean, 3, 2, 4 kilokoak sartzen dira oraindik ere, ez? Baina, bueno, esaten una, ez? Gehiegizko arrantza horrek gatazka sortuzun, eta gatazka horrek arau batzuk jarri beharra. 19. mendean gatazkaren puntu ez esango maksimoan, baina bai ikusten dira gatazkak ja modu pertsonalean alde batetik eta beste aldetik herrien arteko gatazka daudela. 1816an adibidez badago dokumento bat, ez dizuet esan hau Hernaniko udal artxibotik ateata daude dokumentu gehienak, baina aipatzen du Pascual Zuaznabar eta beste herritar batzuk kontrako auzi bat jartzen dela martxan. Izan ere, izokin arrantza dela eta hildako bat eta zaurituak agertzen dira. Zaret, horiak gatazkak hildakoak ekartzen ditu izokin arrantzaenak. Ez da kasualitatea, izan ere gero agertuko da dokumentu bat, azalduko dizuet, nun dokumentu horretan bertan 18 arrantzale, izokin arrantzalek sinatzen duten izokina dela beraien familientzako sostengu bakarra. Alegia, izokin arrantzaz bizi dira. Donostian. Ez egu pentsatu behar ez dakinun Donostian, 19. mendean. Batzuetan, 1816an gertatu bezala, pertsonalak dira gatazkak, baina 1824an ja herri arteko gatazkak hasten dira sortzen, eta pentsan, zenbatenako izango zian horiek, Donostiko udaleko alkateak, Goizuetakoa, Aranokoa, Hernanikoa eta Donostikoa bertakoa, Orreagako kalonjeken izan ere horiek artikutza inguruan lurrak zituzten, eta izokina ainarbe inguruan igo ziteken, bildu egiten dira Loiolako plazan. Biltzen dira izan ere, nasak jartzen ditugun momentuan, edo sareak jartzen ditugun momentuan, Donostian edo Astigarragan, Hernani, Arano eta Goizuetako arrantzaleek izokin gutxiago daukate. Eta orduan sortzen da gatazka oso handi bat herrien artekoa. Eta aipatzen dutena dokumento hortan da, Urumean gorako herritarrek, nasek ez dieten izokinei gora igotzen duzten. Alegia, bertako herritarrek oso ondo dakitez zein dan izokinaren biologia. Atentzioa ditzen du, 1879ko badago Donostiko alkateari bidaltzen zaion eskaera bat, leheno aipatzen izuen, bertako 18 izokin arrantzalek sinatzen dute. Eta kexu dira, izan ere Marinako komandanteak debekatu egiten die izokina arrantzatzea Santa Katalinako zubian, hementxe. Marinako komandanteak esaten du, itxasoratzen dan lekutik 500 metro baino gutxiagora daudela arrantzan, eta hori itxasokoen eskumenan dagoela, ez beraiena. Hauek kexu dira, alkateari idazten diote esanez, aizu, gu izokin arrantzaz bizigea, eta ezin digute debekatu hau. Baino gainera, neurtu egin dugu eta oker daude. Guk 567 metrora arrantzatzen dugu. Orduan, eztabaida horretan, hori bakarrik ez, beraiek arrazoitzen dutena da, beraiek arrantzatu dezaketela soilik marearen arabera. Alegia, ezin dute eguneko edozein momentutan arrantzatu. Eta badago oso dokumentu polit bat, dela ikusten dezuen horko ez esango ilustrazio, baina bai mapa bat eskuz egina, garai hartan egindakoa da, Hernaniko udal artxiboan dago. Eta aipatzen dute, Hernanin Eziagoko errotan, badagola errota bat nasarekin.
eta haiek ez dutela uzten izokina gora igotzen. Nasak berak bideratzen dulako errotara, eta haiek 24 ordutan arrantzatzen dutela. Karo, herrioa alde batetik bestera gurutzatu da daukate, izokinak ezaka beste remediorik nasaren V formarekin enbutu moduan sartzekoa. Hori gutxi ez, eta esaten dute, errotak baduela goiko aldean, deposito bat, eta deposito horretara herrioaren goiko aldetik kanal antzeko badatorrela. Ze gertatzen da izokinak ugaldu eta izoki semeak, izokikumeak edukitzen dituztenean, izokikume horiek herrioan bera itxasora dijoaztenean, deposito horretan bukatzen dute. Orduan, negozio honaz daukan montatua eziagoko errotakoak, izokina handia garrapatziztulako eta berakoan izokikumeak ere. Eta karo, Donostiako Santa Katalinako arrantzaleek aipatzen dute, gu marearen arabera, ari gea hemen, arrantzan, 18 familia gaude hortaz bizi geanak, eta eziagoko errotan 24 ordutan harrapatzen dute izokina. 20. mendera joan da, 1900 urtean, hau Munibetik, Arantzaizintza elkarteko Munibetik hartutako datua da, aipatzen du Urumea ibai ezaguna zela erakartzi zituen arrantzalengatik eta turismoagatik. Hau da, izokina arrantzak turismoa erakar zezakela aipatzen du, ez? Gerra zibil garaian sartzen gera, eta datu moduan, 2000 kilogramo izokin arrantzatzen omen zen urtean Urumean. Hori aipatzen da gerra garaikoa. Nik uste dut nahiko datu esanguratsua dela, izan ere, kontuan izan ja, iaia erdiarotik hasi gala izokin arrantzan, eta hemen 1953-1956an gaude, eta hortik urte gutxira, gertatuko da ikusiko zuen bezala, izokina Urumeatik desagertu egiten dela. Oso urte gutxian, 2000 kilo arrantzatzetik desagertzera. Horren aurretik ordea badago gauza oso kurioso bat, hau adibidez ez genuen jarri argiakoan okerrez banago, eta badago dokumento bat nun Hernaniko alkateak bidaltzen dion orduko batalloi falangista bateko arduradunari karta bat esanez, se me denuncia que elementos del batallón del digno mando de ustedes se han dedicado a la pesca del salmón en el río Urumea con bombas de mano. Alegia, eskuko bombekin izokina arrantzan ibilizian. Hori bakarrik ez, esan zuten inguruko baserrietan ere aipatzen du ibiliziala lapurretan, eta que se bañaban sin taparrabo alguno, eta herritar guztiak astoratzen aiziala. Kuriosia de moda. 1929 urtean, Josuk aipatutako kontu bat etortzen zaigu. Nekazaritza ministerioak izokinak sareekin arrantzatzea debekatu eta dagoela aipatzen du. Hortik aurrera, kainaren bidez arrantzatu behar da. Pentsatu ezakegu sarea botatzeak izokin gehiago harrapatzea ekarreko dula. Eta ordea kainarekin joateak gutxiago. Hor jarri dizuet izokinaren alde edo izokinaren kalte ote den. Galdera hor utziko dut, ez den nik erantzungo. Izokin arrantzale izandakoak erantzun zigun, bere ustez zertan gertatu zana. 60. hamarkadan, 1970 hamarkadako inguruan, izokina desagertu egiten da Urumeatik, industrializazioak, industria sortzen da, kutsadurak egiten duna da, Urumea momentu horretan izokinarentzako dagoeneko jasangaitza egitea. Aipatzen da dokumentoren batean, uste dutela ez dutela berriro ikusiko izokinik, bat ikusi dutela. Eta ez dutela uste gehiago ikusiko dutenik azkeneko izokina izango ote zen. Zorionez ez da hola izan, Urumea ibaiaren kalitate asko hobetu da azken urteetan, bai, badaude, oraindik ere ez da kalitate fisiko-kimikoa ez da nahikoa, ibaiaren arroaren kalitatea ere hobetzeko beharra ere badago, baino
aldaketa horiek eta onura horiek ekarri zutena da izokina berriro bueltatzea, urumeara. Egun urtearen arabera aldakorra da, baino Hernani inguruan 100 gora igotzen dira, eta, oaintxe bertan, asteburu hontarako euri pixka bat eman dute, ez dugu sinisten euria zer dan ez dakigu, baina esango nuke euri pixka bat egingo balu, agian kolpe txiki bat emango luketela izokin batzuk beti gora egiteko, ze pentsatu euririk gabe zenbat demora da maikigun, herri baze baju dagon, eta izokinak korrontearen kontra egiten du, ura behar du, eta korrontea behar du beti gora egiteko, eta beti gora ez badu egiten, goien ditu ugaltzeko eremuak. Orduan, euri pixka batekin, kolpe horiekin beti gora egiten duten, ezta? Hau da egoera gaur egun, izokina badaukagu ikusi daiteke, baino, bagaude momentu batean nun izokina badugun, baino herritar askori izokinaren gatik galdetuta, ziur aski Noruegara jonko zaizkio buruko ideiak, ez? Izokinaren historia ikusi dugu nolakoa dan, Frantziak eta Espainiak Pirineoak banatu zituzten, da etzian kapazak izan bidasoan izokina arrantzaren akordio bat lortzeko, izokina arrantzak eta izokinaren historiak ikaragarrizko garrantzia izan du, eta momentu honetan bagaude, momentu batean nun herritar askok ez dakin ere agian izokina bertan urumean edo bidasoan badagula ez. Esan dizudan moduan, dudari gabe artxiboko dokumentuak oso garrantzitsua dira izokinaren historia ezagutzeko, baino beste gauza batzuk ikertzeko hankamotz gelditu daitezke, gero ikusiko dugun bezala. Guk Burbunak eta Etsaiak izeneko dokumental edo proiektu bat aurrera ateratzeko Urumea bailaran hainbat pertsona elkarrizketatu genitun, horietako bat Joseo Jarbide Txantxua, familia txantxotarrak, behaiek esatute, txantxua elkarrizketatu genuen, eta gustatuko litzaidake, ez deten hanka sartzen, bideoa jartzea izokinari buruz urumeakoek esaten dutenari buruz. Xerbo, janomendo lagoa, horarra bauta. Izogin. Ez da ikusten. Hurrengo itzaldeko utzi behar genien zer hobetu, ezta? Ahotsa adibidez. Bai. Izuko xemiak, bandaarrak. Izuko jagitetun umiak. Izuko xemiak. Banda. Bai, Piluak. Gumoteko eskortan. Milak esan zen izuko umiak. 2 urte menitzetxo. 3 urte gojutean bera. Hau da Joseo Jarbide. Entonces 2 kilo tarde, 3 kilo, entonces... 5 kilo tarde, pitzatu zizkin. Oain esan da ez tekin portik eta, atxigulan. Hor, bolatako janpadak txuartan, ilunagin txingan gotan ezkin, da gero guzien ilunagin atea bihar da, hazen ilun ateatzen da, ustia. Txingau falta, posatzen ninda, egun argitzea, kauen, iare sartu, zutik hankak, iare, goien txutel hankakin, nun harrapatzen, hankakin harrapatu, zaria. Sari emana aurrea. Beak emana? Beak emana.
Azte poste mantzian hartu da. 5 kilo terde pitzatu zizkin. Betio? Izo bideo ikusi da handuina, 6 kilo terdikoa. Gabarta hartu nion, 2 han. Orduan atzutarrak eta gatxatat denak sozi gintzuen. 6 kilo terde zan, bat eta besti 6 kilo, 2. Da, zazpi beste entzun kiloa. Eta orduan asko zan. Oain, izuk ikusi deu, Bai. bai ikusi deu, baina urte asko pasai da, ikusi dein be. Angula eratuet. Bueno, ikuste zue, zoritxarrez, horietako batzuk ja utzi gaituzte, baina behaien ahozkotasuna eta elkarrizketak gelditu zaizkigu bilduta. Ez da ikusi zuen aipamen bat egiten duna, kantxotarrak eta altzutarrak sozio ingenun. Horrek adierazten du batetik, leheno aipatzen genuna ez, baziala familiak espezializatuak edo esango nuke izokin arrantzan. Jose Oiarbidek aipatzen zigun, leheno aipatu ez, sarea eta kainaren arteko alde edo kalte esaten nuna, guk ezer esan gabe esan zigun, peak ezagutu zula sarea debekatu zen garaia. Eta bere ustez sarea debekatzea izokinaren kalte izan zala. Zergaitik galdetu genion, eta erantzuna izan zen, ordura arte oso gutxi ginen familiak izokin arrantza sarearekin egiten genunak. Jakin egin behar da, tradizio bat zegon, ezagutza bat zegon, eta izokinaren biologia ezagutzen zen. Eta beak esatezun, kainarekin hasi zanean libre, orduan edozein joaten zala arrantzara. Eta sareak mugatu iten zula izokinaren tamaina, baino kainak ezetz. Orduan bere ustez, sareak beak tamaina, sareen tamainak egiten zutena da izoki kumeak libre ustea. Ordea, kainarekin ez omen zan errespetatzen. Hori bere iritzia, hemen uzten dut. Interesgarria da ikustea nola familia batzuk espezializatuak zeuden. Hernanik Udal Artxiboan ikusten badego, eztabaidak ikusten dira, altzutarrek ere alkateari abisuren bat pasa, aipatzen da hortik adarrekin eta nasa antzeko bat egiten nahi dian batzuk ibil diala, eta gauza interesgarriak daude, eta gezurra ematen du, Jose Oiarbide guen dela gutxi joan zitzaigun, mundu hori ezagutu izana eta beraien aitonak eta birraitonak eta izokin arrantzan ibili, eta beraiek ere hori jaso izana ez. Horrek adierazten du askotan ofizio hori beste ofizioak bezala, arginarenak eta familian bertan batatik bestera pasatzen ziala, eta Josuk esan du artxiboetan ikusten dela abizenak ez, errepikatzen diala. Karo, zer ekarri zigun, edo zer ekartzen digu izokin arrantzaren ofizioko azken lekuko hauen elkarrizketatzeak. Artxiboko dokumentuek informazio ikaragarria ekartzen digute, baino, utziko jazue, jake biologo bat ekartzeko ausardia eukide zuen, biologia aldetik, eta esango nuke ahozkotasun eta euskera aldetik, oso aberasgarria da ofizio hori bizi izan duten azkeneko lekukoak elkarrizketatzea. Hemen jarri dizkizuet urdinez goien, nire aurkezpenean zehar agertutako esaldi batzuk. Gehiegizko arrantza debekatzen du urritik urtarrilera bitartean, nasek ez dieten izokinei gora igotzen uzten, izokinak harrapatu gorakoan eta izukisemeak beherakoan. Horrek gutxienez adierazten du izokinaren biologiaren eta bere ugaltzeko garaiaren nun ugaltzen den ezagutza ikaragarri bat. Gaur egun entzungo zeinuten naturarekin daukagun kontaktua sustatu egin bardala eta hauekin hitz egiten degunean eta Josurekin hitz egiten gaur eguardian oso modernoak irutzi zaizkigun hitz asko ez esango erabiltzen zianik, baina bai azaltzen diala. Jose Oiarbidek etzun jasangarritasuna hitz egiten, etzun hitz hori erabiltzen, baina hitz egiten zuen kontzeptu horretaz.
esaten zuen izokin kumeari ez zitzaiola uzten aurrera egiten, kainarekin harrapatzen zalako. Krisi ekosozialaz hitz egiten dugunean, garai hartan ere bazegon. Ingurumena eta gizartea lotutako adibide oso garbia da izokin arrantzarena, ez? Eta gero, bigarren da azken puntu bat gehitu nahiko nuke, eta da pertsona hauek adirazten digute artxiboetan gatazkak eta bar daude eta askotan arrastuak azaltzen zaizkigu, baina pertsona hauek bai adirazten zigutena nola zen beraien arrantza egiteko modua, nola familien artean, haserreak egoten ziren, baina batzuetan sozio egiten zuten izokina handia bazan, zekaro izokina handia bada, harrapatu egin behar da, arrantzatu. Eta gero badago gauza oso interesgarria, niri behintzat oso interesgarria dutzetan, eta da, hizkuntzarena. Udal artxiboetako dokumentu gehienak espainolez, gazteleraz daude, eta noiz behinka agertzen da izukiseme edo antzeko hitzen bat, ez? Kontuaren izan behar dugu, Jose Oiarbidek euskera gutxean, bere hizkuntza euskera zen, eta deskribatzeko garaian izokinaren bizilekua, herrioa, guretzako herrioa urez betetako eremu jarrai bat dana, berantzako 1000 txoko desberdinez osatuta zegoen. Urlasterrak zeuden, urbitarteak zeuden, uratakak zeuden, biuretan arrantzatzen zuten. Haina ez hitz egiten habitataren izenak eta ezagutza ikaragarria zaukaten. Eta hori dena izan da ofizioak berak egin duelako paisaia horrekiko lotura handi bat eta paisaiarekin sortu dalako hizkuntza bat ofizio horri lotuta. Era berean, biologok orain askotan idazten degunean edo erreportaje bat edo zer bat entzun behar izaten dugu askotan eta entzuten dugu, guk ere esaten dugulako hori esateko euskeraz ez dago hitzik. Ez dago hitzik edo eta ez da bildu. Ze askotan ofizio horietan hainbesteko aztan eremu horiekiko ezagutza hitzak jartzen zizkietela eta hor sortzen da hizkuntza ekologia bat, hizkuntza bat paisaia mota bati eta ofizio bati lotutakoa. Badakitagian historiako eremutik atean naizera baino garrantzitsua iruditzen zaidan batzutan historian bakarrik zentratzen gehalako eta kontuatu behar galako hor 1000 adar daudela lotutak, saretutak. Hauetako hitz asko, dagoeneko esan berrik ez dago, galduta daude. Uranaia, urataka edo urbitartea. Izango litzatekela herrioko irla bat, urbitarte bat. Eta azkeneko kontua, kuriosidade moduan, Jose Oiarbidek kontatuta zen, aipatu genionean beak nola zekin izokia, beak esate zigun. Zuek badakizue izokia herrio berera bueltatzen dela. Karo, ni pentsatu, ni biologo bezala badaki, baina gizon honek nola daki. Zuk herrioan izokina ikusten duzu, ez dakizu, eta joaten dela bai, baina berdina bueltatzen dela, bera bueltatzen dela ez. Eta kontatu zigun beak lan egiten zula Erinozuko zentralean. Eta Erinozuko zentralean kanaletik izokisemeak sartzen omentzian. Eta egun batean hasi zala probak egiten. Eta hasi zan guraizeekin aletak edo mozten, bai? Eta kontuatu zala, arrantzatzen zutenean noizbenka sartzen zitzaiela beak egindako mozketak zituzten izokin batzuk. Hor ikerketa txiki bat egin zuen, nahi gabean, baina kuriosidadeak adirazi zigun. Gaur egun badakigu, eta erresa ematen du jakitea, baina ikusi dezazuen ze lotura zakaten pertsona hauek izokinarekin da izokina arrantzarekin. Eta gure aldetik behintzat, bestik ez, eskerrik asko. Mi esker biloi, oso interesgarria, ni naiz benetan gaina hauek entzunda, maitetuta beraiekin, egia zen. Desagertu da baten batez, esan dezuten ez, zendu da. Bai, 3 azaldu dira eta 3tikan 2 dagoeneko juntzaizkigu bai, baina bat biziri dago. Eta zein dezute bakarrik Urumean edo Gipuzkoa osun? Bai, dokumentala dago Urumeako natura ondariari eta ozko ondariari lotutakoa da. Eta bertan Hernani inguruan egin genuen batez ere,
online daukazu, burbunak eta etxaiak jartzen badezu, ordu beteko dokumental bada, eta egin genuna da 24 ordutako grabazioa ditugu kalitate altuan, eta gero ahozko grabazioak beste hainbeste. Ez da soilik izokinari buruzkoak, natur ondareari buruzkoa da, askotan irutze zaigun bai jaso izan dela ahozkotasuna eta ezagutza baserriari lotutako tresnetan eta bar, baina naturaren ezagutzari buruz eta bertako ahozkotasunari buruz egun falta zala, eta ikaragarria da dagoena beraztasuna. Eta, bueno, hortxe, gehiago aurreratuko dokumentala hor daukazue, online daukazue. Eta beste ibaietan egiteko asmorik edo? Epatu dituzun hitz horiek agian moldatu egiten dira beste lekuetan edo, bueno... Bai, zalantzarik gabe. Horien araberare bai, eta... Bai, eta Hernanin eta Goizuetan adibidez ja dagoeneko aldatu egiten da kontua. Zuek pentsatu behar dezue paisaiarekin oso lotuta dagoela. Donostian egin izan bagenu elkarrizketaren bat, Padurei lotutako, edo herrioaren eremu zabaleko habitate lotutako ezagutza eta ondarea jasoko genuke. Hernani inguruan, ezan gauza bera Hernani herriko Karabel inguruko ahozkotasuna jasotzea edo erein ozun. Herrioa ere aldatu egiten da paisai aldetik. Eta zer esanik ez ja Arano Goizuet aldean nun herrioa erreka bihurtzen dan, ze hori bazpada ere, adin horretako norbaiten gana bazoazte, herrioa eta erreka ez da gauza bera, herrioa ibaia da eta erreka txikia da. Hori garbi uzten dizue hasieratik. Eta orduan urumea erreka bihurtzen dago izuetan eta askoz malkarragoa da eta erabiltzen duten hiztegia desberdina da, esango nuke. Orduan herriz esanik ez. Bueno, galderaren bat edo aportazioaren bat jasotzeko garaia aiatu da, ez dakit gogori badezuten, zeo zer galdetzeko. Nik izotza pixkate mozteko. Ez, bueno, ez dakit informazio, horren inguruko informazio badezuten, baina nun komerzializatzen zen, nun merkaturatzen zen izokin hori, horren berririk badezute, kanpora ateatzen zen, gaztelara, ze, bueno, beti entzun da, ez, erregei askotan, Gipuzkoako batzar nagusiek zeozer lortu nahi zutenean bialtzen omen zioten izokin bat, ez dakit nola jatuko zen, hemendik gara, baina, bueno, nonbait fresko jaten zuen. Eta, bueno, ez dakit keztuta, o gordinean, o nola? Josuk agian atzera egingo du, nik elkarrizketatik jasotakoa da, hasteko urumean amorraia omen zan, oso famatua, eta erregea iristen zanean prezioa igo ito omen zan, orduan garai hartan ere bazoden olakoak. Haiek esaten ziguten 20. mendearen hasieran Donostin, saltzen zutela batez ere. Donostiak turismoa erakartzen zuen, eta ereinozu inguruko jende asko arrantzan ibiltzen zanak Donostian bertan, eta elkarrizketetan agertzen da, prezioa eta guzti esaten dute. Eta, karo, aipatzen dute, nik zentralean lan egiten nuen, baina amorraiak aipatzen du izokinak 7 pesta egiten zula kiloa, eta hori asko zan, esaten du. Karo, harrapatzen duzun kantitatean arabera bat, dirutxo bat atatzeko bazegon. Ez dakit Josuk ezagutzen duen beste garraio mota. Bai, bueno, artxibotara... Gainak, kopuruak asko zeundiego izango zian garai batien. Horra ipatu du 2000 gutxi gara, baina hori ja 20. mendian, baina horretik... Gerra zibilan garaian. Bai. Artxiboretara jotu malin bagara, Hondarribiak edo Zumaiak edo Baionak nasen monopolioa edukitzearen helburuetako bat hain zuzen zen arrai freskoa hornitzea tokiko merkatuei. Eta adibidez Hondarribiko kasua ondo dokumentatuta dago, ze artxiboa oparoa da eta badago dokumentazio asko, eta hor argi eta garbi araututa zegoen Hondarribiko kontzejuak nola kudeatzen zuen bere nasa. Zuk esan duzun bezala, 16. mendera arte Hernaniko eta Donostiako udalek errematean ematen zuten nasak jartzeko eskubidea, Hondarribiko udalak berdina egiten zuen, Elorregiko nasaren kudeaketa errematean ematen zen urtero,
eta errematen hartzen zuen administrariak bazuzkan arau batzuk bete beharra. Eta arau horiek ziren, hiribildu barruan saldu beharra arrantza, prezio tasatuetan saldu beharra, kontzejuari festa jakin batzuetan eta okazio berezietan hornitu beharra izokin kopuru jakin bat, Buniorteko jaun Andrei ere izokin kopuru bat ematea errentaren parte bezala. Orduan, nik uste dut nahiko ziur esan daitekela batez ere bi merkatu zirela, ez? Bat alde batetikan hiribildutako merkatu urbanoa, azken finean populazio urbano horiek produktu freskoa jateko zeukaten aukera bakarretakoa zen, eta horregatik zen garrantzitsua kontrolatzea harrapaketa horiek. Eta gero beste aldetikan, baita ere prestigiozko jaki bezala, erregearena adibidea jarri duzu, edo errentaren parte bezala, edo kontzejuari emanbarreko zera bezala. Baina batez ere tokian kontsumitzen zen zera bezala aipatzen da. Eta beste kontserbazio sistemaren erabilpenaren arrastorik, ez dakit geztua edo eskabetxian, ez dakit, esategatik. Ez jakintasuna da, besterik gabe. Eta deigarria da, ze adibidez bakailuaren inguruan bai bazegoen bezala gatzatze eta keztatze sistema eta industria nahiko potente bat, eta aipatuta azaltzen da iturrietan, izokinaren inguruan ez dut topatu halakorik. Dena den, niri oso garrantzitsua iruditzen zait, Iñakik aipatu duen azken ideia, eta bada azken finean, zuk esan duzu historiatik baztertu egin zarela, baina nik ez nuke esan hori horrela izan denik, ez? Gogoratzen ari nintzen, hitzaiten ari zinenean, gogoratzen ari nintzen, erreportajea idazten aritu ginenean, topatu genuen 19. mende bukaeran edo 20. mende hasieran Hernaniko udalidazkariak idatzitako eskutitz bat ministerioari, arrantza debeku garaiak definitzeko orduan, ez da? Kritika egiten zion ministerioa, esan zion, zuek definitu dituzue Espainia guztirako arrantza debeku data batzu, baina ez daukazu ideia handirik, ze hain zuzen ere, izokinaren arrantzaren kasuan, oso garai desegokiak zehatu dituzue. Bai, hori da. Herrio bakoitzak ez, baina hemengo herrioek badukate behaien data, aipatu detena ez, martxotik ekainera igotzen dira handiak, eta ekainetik abuztura, txikixagoa eta gero segitzen dute igotzen, azaroa, aipatzen duten debeku hori ez, urria, azaroa, abendu, urtarrilan, ugaltzeko ez. Eta hori xebera esate zion ez. Zuzen ere, biologia lekzio bat ematen dio, esan nahi dut eskutitzean, azaltzen du xe, nolakoa den izokinaren bizita zikloa, noiz eta nola igotzen den, noiz eta nola jisten den, zein den gara egokia arrantzarako, zein ezten. Hori da, eta hori bera ikusi daiteke, Santa Katalinako arrantzaleek sinatzen duten dokumentu horretan, beraiek esaten dute, deskribatzen dute, noiztik nora igotzen den izokina, noiz ugaltzen den, nun ugaltzen den, eta noiz jaisten den. Beraiek hori ezagutza ikaragarria dauket, aipatzen dute dokumentuan ere. Badago beste adibide polit bat bidasoan, mendaukat 1887 urtean egiten da araudi bat postu da lerrientzat, eta bertan zeratzen da la prohibición de la saretxia. Saretxia. Euskalitza da noski. Eta esaten du, ze maila estua zeukanez, ez ziren uzten arrai txikiei pasatzen, eta beraz arrai txikiak ere harrapatzen zituen, eta ondorioz, konservazioa etzen bermatuta. Saretxia, sarexea da. Saretxia, bai, txikia edo txia, bexea, bai, sarexia, bai, exea. Eta, saretxia aipatzen da, berriro 1902an, 1926an, orduan zegoen hor, bazuk esan duzun ez da, ezagutza ekologiko bat islatuta azaltzen dena ondare etnografikoan, baita ere islatuta azaltzen da iturri dokumentaletan, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela guk historialari bezala eta baita ere horrelako elkarlanak egiten ditugunean, mahai gainean jartzea ezagutza ekologiko hau, neurri handi batean galtzen ari dena, badela gure ondare kulturalaren parte bat, eta ez digula ematen agian komerko gonioken balioa. Baita kurioso da, nola izokin arrantzaleen zianak ziur asko beraien hitz guztiak edo gehienak euskeraz erabiliko zituzten. Ordea artxiboetan badaude hitzak ez dakitenak nola jarri gazteleraz. Izokisemez eta holakoak erabiltzen dituztenak, ez? Edo sarexia edo. Esango duten, esto como lo pongo. Eta ordea artxiboko dokumentuak ez dute isladatzen hizkuntza hori sortu dena ofizio horren inguruan. Barkatu,
hitzoiek galtzen ari direnak, orain, aipatu duzu modun, horiek jasota aldaude lehenagotik askoen hiztegian? Ez dakit ze puntuteraino dauden jasota. Badakit noizbehinka azaltzen diala izokin arrantzarako tresnak eta bar izendatuak. Ez nuke esango justu izokin arrantzaren ofizioari lotutako jasotzerik egindanik. Bai ez da bakarrik tresnen kontua, nik zentratu naiz ere habitatean interesatzen zaidalako. Oso 21. mendeko ikuspuntua dalako, esan deten bezala, ibai bat zuzena eta urarekin. Baina hor mundu badago. Eta kuriosoa da, izan ere behaiek toponimoak dituzte ibai barruan. Baina mapetan ibai barruko toponimoak ez daude. Baina behaiek esan dizue hor ez dakin nungo urbitartia. Ez? Ez dakin nungo urbitartia edo ez dakin nungo ursaltua. Horiek gehienetan ez dira agertzen. Errekaren izena agertzen da eta gero ingurukoak. Da, desagertu balitz bezala mapatik. Justu hori da. Bueno, ez baldin dago besterik, mila esker etortzeagatik, berriro ere eskerrak eman Josu eta Jesus Iñakiri etortzeagatik, eta gomita egin zuei datorren hilabetean hurrengo hitzaldira etortzeko. Izango da gehien bat, Donostiaren garai afrantsesatua edo afrantsesatuaren ingurukoa, eta nik uste dute artearen historiatik egindako ikuspegi izango da, eta uste dut neko interesgarri izango dela. Orduan, hartu gonbita eta mila esker bilioi, berriz ere.